Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Nafarroako BDZ-etako kide den Txuri Oio etorriko da platora, eta ondoren Bertsozalen elkarteko Eider Perezekin hitz egingo dugu. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1880ko maiatzaren 19an, Ho Chi Minh, Vietnamgo buruzagi nazionalista eta komunista jaio zen. Horretaz gain, maiatzaren 19an ere, baina 1925an, Malcolm X, Ameriketako Estatu Batuetako beltzen eskubideen aldeko ekintzailea jaio zen. Bestalde, gaurko egunez 1951. Urtean, Joe Ramone, Estatu Batuar musikaria jaio zen. Eta azkenik, maiatzaren 19an ere, 2007. Urtean, Eva Forest, idazle eta editorea hil zen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. 72 koronabirus kasu berri atzeman dituzte Nafarroan azken egunean. 107 lagun daude ospitalean, horietatik 20 zainketa bereziko unitatean. Nafarroko gobernuko presidenteak azpimarratu duenez, koronavirusak arrisku handia izatetik arrisku ertaina izatera igaro zen atzo foru erkidegoan, hala ere arintze zurraren aldeko apostua agertu du. Peñak eta elkarte gastronomikoak irekitzeko baimena izanen da Nafarroan hortziraletik aurrera. Arrosatia, Azpilagaina eta Iturramako bizilagunek Zaragoza etorbidean merkatalgune berri bat egitearen aurkako kanpaina iragarri dute. Justiziako gizarte zerbitzuaren memoriaren arabera, konfinamentuaren urtean gora egin zuten adingabei egindako abusuen eta genero indarkeriako delituen salaketek. Oilo kontseilariak adierazi du motivazio politikoko ekintzen ondoriozko biktimei buruzko foru legearen aurkako errekursoa ezesten duen konstituzionalaren epaiak aukera emango duela egia, justizia eta erreparaziorako eskubideen tan aurrera egiteko. Herritarrek parte hartu ahal izango dute baluartetik Nafarraren eguna Fiturren ospatzeko ekitaldian. Iruñak aurtengo eskaintza turistikoak aurkeztuko ditu Fiturren, hala nola Doneiako bidearen interpretazio zentroa eta Harresietako ihes jokoa teknologikoak, irisgarritasunak eta faktore esperimentalak bat eginen duten pandemiaren testu inguruan turismo segurori egokitutako proposamenetan. Iruñako udalak 120.000 eurora arte hirukoiztu ditu aurrei eta gaztei zuzendutako aisialdiko proiektuetarako irabazi asmorik gabeko entitateentzako laguntzak. Oilo kontseilariak Gerardo Lizarraga 1936an errebesteratutako artista nafarraren semea hartu du. Ostegunean maiatzako 20an dokumentala Homo Amak Barainaingo udaletxean arratsaldeko 5:30. Ostiralean maiatzak 21an irakurle taldea kontu pribatu bat Bepe Fenoglioren liburuaz solastuko dira Katakraken arratsaldeko 7:00. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 5:30 eta Miluzeko zubitik abiatuta, familiendako ateraldia eginen dute hiriko ingurune naturala eta basozainak izenburuarekin. Gainera, gaur ere, baina arratsaldeko 7:00 hasita, Sisiforen paperak antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da Gaiarre antzokian 15 euroko sarreraren truk. Bihar bestalde, Zolinako elkartean Asisko Urmenetak Sugarren Mende Sorgin Eiza Euskal Herrian solasaldia eskainiko du. Bihar ere, Jon Ander Urkiagaren Bizia Min liburuaren aurkezpena eginen dute Zibikaneko liburutegian arratsaldeko 7:30. Ostegunarekin jarraituz eta ordu berean 7:30 Iker Lauroba eta beste urtaroen kontzertua egonen da Oko Andre Maria plazan. Larunbatean, goizeko 12:00 hasita, haur eta familiendako hitzak txorabiatzen antzerkia izanen da Mendillorriko Zibiboxean. Igandean, bestalde, goizeko 8:00 abiatuta, Txantreako Euskaldunen biltokitik txangoa eta bunkerretara bisita egingo dute Auritzera. Gainera, igandean ere, Kiki, Koko eta Moko paiazoek natura gara ikuskizuna eskainiko dute goizeko 12:30 Sarrigurengo karpan. Horretaz gain, eguerdiko ordu batetan, Olatz Salvadorren kontzertua egongo da Totemen 15 euroko sarrerarekin. Eta bukatzeko, igandean, arratsaldeko 8:00 Idoiaren kontzertua egongo da Zentral Aretoan.
Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak Nafarroak ostiraletik peñak eta elkarteak berriz irekitzeko baimena eman duela dio. Argazkiaren bidez, Zeutako tentsioa nabarmentzen du. Horretaz gain, Konstituzio Auzitegiak polizia abusuen eta ultraeskuinaren biktimen legea abalatu duela jakinarazten du Notiziasek. Baita UPNren eta Ciudadanosen artean autogobernuaren kontura desadostasunak izan direla ere. Bestalde, 2020an Noainen motor baten akats mekanikoak hegazkin bat eroriarazi zuela ere aipatzen du azal honek. Gaia aldatuz, Israelek Bidenek eskatutako su-etena ez duela onartu azpimarratzen du eta Gaza erasotzen jarraitzen duela. Gainera, 79 urteko arronizko bizilagun bat hil dela ere jasotzen du azalean, pala makina batekin istripua izan ondoren. Museoen eguna ospatzeko bi erakusketa izanen direla ere jakinarazten du egunkari honek. Eta azkenik, kirolarloan, Aridane eta Torro erakusleioan daudela aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Marokok Espainiari desafio egin diola dio titularrak. Zeutan 8.000 pertsona sartzea erraztu baitu. Bestalde, 21.000 nafarrek AstraZenecaren bigarren dosiaren ordez Pfizer jasoko dutela jakinarazten du gaurko egunkari honek. Gainera, Nafarroa arenaren ondoan adinekoen egoitza berria izanen dela iragartzen du. Bukatzeko, Osasuna Budimirrengatik 8 milioi euro ordaintzea aztertzen ari dela nabarmentzen du azalean. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroak estatuko indarkeriaren biktimei erreparazioa emateko aukera izanen du. Argazkiaren bitartez aldiz, Rabatek eta Madrilek Zeutan jendearen bizitzarekin jolasten dutela azpimarratzen du. Bestalde, Erkorekak parlamentuari lehen eskaintzen ziren kontroldatuak ukatu dizkiola ere jakinarazten du Garak. Eta amaitzeko, AstraZenecarekin txertatutakoentzat Pfizerren bigarren dosia izanen dela aipatzen du. Berriarekin jarraituko dugu. Polizianen biktimen Nafarroako legeak azken traba juridikoa gainditu duela dio titularrak. Argazkian, Europaren bila igerian dabiltzan migranteak ageri dira. Bestalde, Israelek mendebaldearen lehen su-eten aipamena palei ez diela jaramonik egin ere jasotzen du berriak gaurko azalean. Gai aldatuz, iparraldean zinema-aretoak zabalik direla aipatzen du. Horretaz gain, ELAk zerga erreforma eskatzeko Euskal Herria Bilduri eta Elkarrekin Podemosi elkarlana eskaini diela jakinarazten du egunkari honek. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoak sexu abusuak jasan dituzten haurren harta hobetzeko proposamenak egin dituela ere jakinarazten du. Amaitzeko, Franco Battiato musikari italiarra 76 urterekin zendu dela aipatzen du. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, ostiraletik aurrera elkarte gastronomikoak eta peñak irekitzeko aukera egongo dela da. Gainera, AstraZenecarekin txertatutako 21.000 nafarrek Pfizerren dosia jasoko dutela jakinarazten du. Eta azkenik, Nafarroan 72 koronavirus kaso eta 1,3% positibo tasa registratu dituztela aipatzen du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenen txanda da orain. Gaur, atzo ez bezala, eguna goibeletik hasiko dugu, baina orduek aurrera egin ahala garbitzera egingo du. Goizean goizetik, mendebal ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta enbarazu egingo du haizeguneetan. Horren eraginez, temperaturak ez du 16-17 gradutik gora egingo. Goizean, hodeiak trinkoagoak izango dira ipar isurialdean eta noizbehinka euria egingo du. Arratsaldean, hodeitza saretuz joango da eta ostarteak irekiko dira. Gainera, euria egiteko probabilitatea gutxituz joango da. Hegoaldean ordea, goizean hodeiak finagoak izango dira eta eguerditik aurrera urdinguneak zabalagoak. Bihar, osteguna argitsua izango da eta temperatura nabarmen igoko da. Goizaldean eta goizean goiz oraindik behe-hodeien hondar batzuk geratuko dira ipar partean. Dena den, goizak aurrera egin ahala, zeruan nahiko garbi geratuko da, goi-hodeiekin. Goizean, hegoaldeko haizea ibiliko denez, giroan nabarmen goxatuko du, eta beroenak 25 graduren bueltan ibiliko dira barnealdeko hainbat lekutan. Arratsaldean, ipar ekialdetik finkatuko da, eta kostaldean apur bat freskatuko du. Bertan, maximoek ez dute 22 graduren muga gaindituko.
gurekin platoan, bera BDZ Nafarroako kidea da. Kaixo, Txuri. Kaixo, bai. Zer moduz? Bueno, ongi alde batetik, baina triste baita ere Palestinako egoera honekin, ez? Bueno, zer da, ezagutzen ez dutenentzat, zer da BDZ? BDZ da boikot, desinbertsio eta zigorrak Israeli giza eskubideekin betetzen ez duen arte. Eta kanpaina bat da, bai? 2005ean edo Palestinan hasi zena eta gerota indar gehiago hartzen doana nazioarte mailan, bai? Eta Euskal Herrian eta baita ere Europako beste herrialde batzuetan. Eta orduan zuek zer egiten duzu? Bueno, boikot hori deitu ez nolabait eta ekintza desberdinak ere egiten dituzu, ez? Bai, boikota da arlo ezberdinak dituena. Boikota politikoa, akademikoa, administratiboa, kulturala, akademikoa, deportiboa, boikota, bai? Eta etortzen zaizkigu, noiz nahi, hango txirrindulariak edo hango saskibaloilariak edo Eurovisionen parte hartzen dute edo dela gutxi etorri zen Maiumana dantza taldea arenara, ez? Orduan, olako ekintzen aurrean, boikota ekintza batzuk eta salaketa batzuk, bai? Harremana horiek apurtzeko nolabait. Gero desinbertsioa da, gero igual hitz egingo dugu, baina hemengo enpresak eta Europar enpresak eta han sartzen direnak CAF bezala, CAF da Beasaingo enpresa bat han trenbidea egiten ari dena, eta olako desinbertsioak hemengo enpresak han ez dezaten egin lana eta ez daitezen izan konplize okupazioarekin eta kolonizazioarekin. Eta gero zigorrak. Zigorrak beste herrialde batzuei badakigu jartzen dituela Nazio Batuen erakundeak edo nazioarteak, bai? Iraneri edo Venezuelari edo beste batzuei jartzen zaizkie Israeleri inoiz ez zaizkio jartzen, ez? Orain bezala, egun hauetan ari dira Borrell eta John Biden eta hitz egiten, presioa izan duten ezkero, egun batzuk pasa ondoren, esan dute, zerbait egin behar dela, sarraski honekin bukatzeko eta horrela, baina Nazio Batuen erakundean betatu egin du John Bidenek zigorrak jartzea edo zerbait egitea, zerbait zehatza egitea, hitzetan bakarrik gelditzen da, ez? Eta hitzak ere horrela tiratuta ateratzen dizkiotelakoz, bai? Orduan, zigorrak, Nazio Batuen erakundeak erresoluzio pila bat ditu Israelgo ilegaltasunak seinalatuz, ez? Bai arresia, bai koloniak, bai errepide segregatuak eta hainbat gauza. Baina inoiz ez diote jartzen zigorrarik, zergatik betoa jartzen duelakoz Estatu Batuak, beren aliatu nagusia delakoz, ez? Eta orduan zer egin beharko litzateke egoera honen aurrean? Bueno, BDZ kanpaina hau aurrera eraman eta indartu, ez? Kolonizazioarekin bukatzeko, deskolonizazio batetara iritsi behar da. Hau da, mende honetan daukagun kolonizazio gogorrena edo gutxienetakoa. Badago noski neokolonizazioak, ez? Baina kolonizazioak beste mende batzuetako gauzak dira eta gaur egun onartzea olako zapalkuntza bat, olako apartheid egoera bat, ez? Ezin da onartu nazioarte mailan olako sarraskiak egitea edozein momentutan eta Israel biktima bezala agertzen da, egun hauetan bezala eta eskubidea duela babestea, nola? Bera da zapaltzailea, bera da okupatzailea, bera da kolonizatzailea, orduan, babestu behar dutenak palestinarrak dira, eta zer botatzen dute, olako zuziri batzuk eta besteak bombak eta bombak eta bombak, ez? 500 lehergailu bota zituen aurreko gauean, gaur ez dakitzen bat izango ziren. Orduan, 200 hildako baino gehiago doaz, 53 haur, eta esaten dute Hamasen aurkako erasoa dela. Nola, umeak ere Hamasekoak dira, terroristak dira, Palestinan denak dira terroristak, bai? Erresistentzia bat egiten dutelakoz okupazio horreri, kolonizazio horreri, ez? Orduan,
deskolonizatu behar da. Eta hor, nazioarte mailak ez badu egiten Deus noski egiten duela, baina egiten du Israel babesteko, ez? Eta Israel hori, esan dudan bezala, biktima bezala agertzen da, beren holokaustoa izan zutenaren ondorio bezala, justifikatuz, beraiek behar dutela herrialde bat, estatu bat, ez? Eta 73 urte daramazkite estatu horrekin, Europak bota zituelako Europatik. Bueno, egin dezatela, Alemanian edo Inglaterran egin dezatela beren herrialdea, baina zergatik joan behar dute Arabiar mundura okupatzera, kolonizatzera, ez? Bueno, beste proiektu zabalago bat delakoz, ez? Inglaterrak bultzatu zuena bere garaian, eta Europak mantentzen duena nolapait, ez? Eta aipatu duzu ez duela 73 urtetik datorren gauza bat dela, pixkat zaila izango da orain norabide aldatzea, ez? Hainbeste urtezta gero, ez? Bermatuta gero. Bueno, kolonizazioak oso iraunkorrak izaten dira, eta hemen izan ditugu 300-500 urte iraunduten kolonizazioak, ez? Kolonizazio batetarako ez da hainbeste denbora, baina gaur egun ezin dugula onartu olako jarrera bat, ez? Gauzak aldatu behar dute munduan. Olako injustiziak ezin dira onartu. Eta globalizatua dagoen mundu honetan eragina du bazter guztietan toki batean gertatzen denak, ez? Orduan, ezinezkoa ezin da, ez? Ez dakit Europa oso konplizia da, eta gure enpresak konpliziak dira, zenbait enpresa, ez? Edo gure gobernuak. Deklarazio bat atera zuten parlamentuan astelenean, eta UPN izan zen atzera bota zuena, etzen aurrera atera horregatik. UPN-en politika delakoz, konfliktua bukatu behar da, bukatu behar da, nok bukatu behar du. Bi aldeetako arazoa da. Nola bi aldeetakoa? Bi aldeak ez dira berdinak. 200 hildako daude alde batean eta 10 bestean, orduan berdinak dira. Zerbait aldatu beharko du politikaren aldetik, ez? Gainera giza eskubideen erakunde desberdinak ez erakusten dituzte ere datu hauek eta gauza hauek. Daude... Txostenak. Txostenak, eta deklaratzen dutenak apartheid egoera bat dela, ez? Parekotasun handiak ditu Hego Afrikak bizitu zuen egoerarekin bereste garai batean, ez? Eta segregazioa, baina han baino oraindik gogorragoa da, ez? Han txurien supremazia hori beltzen aurrean, hemen judutarrena edo israeldarrena palestinarren aurrean. Eta errepide segregatuak, arresi, hainbeste kilometrotakoa, checkpoint pila bat zailtzen dutenak mugimendua, ez? Okupazioa etengabekoa, eta hau, hasi da nolapait, 3 elementurengatik, egun hauetako movida. Nolapait edalontziak gainezka egiten duelakoz, ez? Eta bat zen Damaskoko atea, plaza handi bat da, Jerusalengo alde zarrerako sarrera dena, eta hortik pasatzen da jendea mezkitara joateko. Ramadanen zeuden, jendea joan nahi zuen mezkitara, ez? Eta plaza horretatik etzioten uzten pasatzea. Tordun egontzen egun batzuetako triskantza borroka hor, erresistentzia palestinarrak, ez, hor dago merkadillo izugarri bat, jendez betea, eta horrela. Eta hor hasi zen resistentzia hori. Gero, beste auzo batean, Jerusalengo auzo batean, 28 famili bota nahi zituzten beren etxeetatik, etxe horietan kolonoak jartzeko, edo KAF Beasaingo enpresa egiten ari den trenbide harina horren, tren harina horren bidea pasatzen delako auzo horretatik, orduan palestinarrak sobratzen dira, aspalditik Jerusalengo judeizazio bat ematen ari da, ez? Egunero palestinarrak botaz Jerusalenetik bakarrik judutarrak usteko. Trumpen proiektua hori izan zen eta hori bultzatu zuen, ez? Orduan,
Gero, hirugarren elementua izan zen, mezkitaren esplanadan eta mezkita barruan ere israeldar militarrak sartu zirela. Eta hor hasi zuten tiroketa bat, eta zenbat bat zauritu izan ziren, eta horrela, hor sutu zen gauza, ez? Zuziri batzuk bota zituztelakoz aitzakian Gazatik, Gaza berriro. Baina Gazak sufritzen duolako egoera, 4 urtetik behin, gertatzen da. Aurrekoan, 2014an, 2000 eta gehiago hildako egon ziren. Orduan, horrelako beste baten aurrean gaude? Hala, dirudi. Dirudi, ez? Eta, zuek, adibidez, pasaren astean kontzentrazio bat egin zenutela eta bazabiltzatela, ez, horrela salatzen. Orain, baduzue ekintzaren bat planifikatu egun hauetan? Bai, larun batean egin genuen, bai guk BDS eta bezala deituta, eta baita ere musulmanek egin zuten gero eguerdian, eta ostiral honetan egingo dugu konzentrazio bat baita ere Gaztelu plazan, 7:30, eta oraingoan elkartzen gara baita ere musulmanekin. BDS eta musulmanak deia egiteko. Eta gero hurrengo astean ere egongo da manifa bat, pixka bat potenteago, igual sindikatuak implikatuz eta horrela. Orduan, dena gutxi da, ez, baina, eta ikusten dugu, herrialde askotan, eta gure Euskal Herrian ere, gauza asko egiten ari direla, ez, baina komunikabideetan orokorrean ez da askorik ateratzen, edo Parisen gertatu dena, debekatu dute, manifestazio bat egitea, edo Alemanian ere, eta, olakoak. Eta, orduan, orain, ez dakit, ze ikuspuntu duzu egoera guzti honena? Nola sentitzen zarete, ez? Naiz eta egoera gogorra izan, Palestinak erresistentzio hori aurrera eramaten du denbora guztian, ez? Eta populazioa, israeldarra eta palestinarra parekatuak daude iaia, ez? Naiz eta 73 urte hauetan, jentea kanporatu nahi izan egunero, eta kanporatu dute horregatik daude pilatuta, Gazan adibidez, edo Cisjordanian ere, gerota lur gutxiago da palestinarrak kontrolatzen dutena, erabiltzen dutena, eta gerota gehiago, egunetik egunera, ez, beti ikusten duzu, joaten bazara hango edozein hiritara, famili bat, bere koltsoiak hartuta etxetik ateratzen kolonoak sartu zaizkielako, ez? Orduan, hori da egunerokotasuna. Baina la ere, badakite handik alde egiten badute ezin direla itzuli, inoiz. Ezin dira itzuli. Beira, 5 milioi errefuxiatu daude kanpoan, 73 urte hauetan sufritu dutenarekin, eta ezin dira itzuli. Ez dute eskubiderik. Orduan, hori jartzen da negoziatzeko garaian ere, ez, palestinarrak kanpora joan direnak itzultzeko eskubidea izan dezaten. Baina Palestinako muga guztiak Israelek kontrolatzen dituenez, ez die uzten inori bueltatzea. Baina orduan ez, geroz eta bizi baldintza okerragoak, egoera okerragoan, noiz arte halko zaio eutxi horri? Nazioarte mailan zerbait egiten den arte, eta BDS-ak fruituak ematen dituen arte, ez. Ego Afrikan ere boikotak izan zuen eragin izugarria aldaketa horretan, ez. Apartheidaren bukaeran, kiroletan eta ekonomian eta hainbat boikota egin zitzaion. Orduan, badakigu militarki palestinarrak ezin dutela irabazi, ez? Orduan, beste bide batetik joan behar da, naiz eta momentu batzuetan olako gauzak lertu, ez? Baina boikotak ematen ditu ondorioak, ez? Orduan, hori da gure ustez bidea. Eta gero, baita ere Israelen desprestigioa. Nik ja urte batzuk baditut lan hauetan, eta ikusten dut aldaketa bat, ez? Orain dela 40 urte, Israelek prestigioa handia zuen.
eta gure herrietako nekazariek ere joan dira hango nekazaritza ikustera, hango abeltzantza ikustera eta kopiatzera, eta gobernuak bultzatutako bidaiaetan, eta izan du kibutzakin eta sozialismoa zen edo olako ezkerraldean ere ongi ikusia bezala. Gaur egun Israel desprestigiatua dago, naiz eta defenditu alde guztietatik bere burua eta zuritu nahi izan kirolaren eta musikaren bitartez eta ez dakiz zer, baina oso desprestigiatua dago. Orduan, hor bai badagoela borroka bat irabazten ari dena nazioarte mailan, eta boikotarekin egiten bada gehiago, horrela. Eta aipatu nahi nuke Juana Ruizen egoera ere, Juana Ruiz da hemengo Extremaduran jaiotako emakume bat, 35 urte handara mazkiena eta osasun arloan lana egiten duena, eta atxilotu dute orain dela hilabete bat eta espetxean dago, beste palestinar asko bezala, baina guk salatzen dugu hemen SOE-ren papera, bere herrialdeko emakume bat han atxilotua eukita eta ezer ez egitea, egin dezake indar bat, eta hori izango litzake eredu bat besteen eskubideak ere aldarrikatzeko, baina oraingoz hor dago. Ea zer gertatzen den. Eta aipatu duzuz, uste duzuela boikot hori dela bidea, eta boikot horretan norbanakoak zer egin dezake pertsona bakoitzak? Alde batetik dago ekonomikoa hango produktuei boikota egitea, begiratu Made in Israel jartzen duten produktuak eta horrela, baina hori baino gehiago ere da beste boikotak, bai akademikoa, kulturala, gero ez dakite proiektu publikoetan edo egiten diren harremanak, adibidez Euskal Herria Autonomoan bultzatzen da turismoa, Israelgo turismoa izugarri. Hegazkin bat zegoen pandemia hasi aurretik astero etortzen zena Israeletik, hori bultzatuz, Orduan horrelako ekintzak boikoteatzea da indartsuena, zerbait aldatzeko. Kafen egoera, hemengo enpresa bat izanik eta halako prestigioa duena Goierri guztian, eta hor kolaboratzaile izatea kolonizazioarekin lotxamangarria da, hain elkartasuna adierazleak izan garen herrialde batean. Orduan, olako boikot zabalagoak edo izan behar dute indar gehiago, eragiteko. Eta bestetik, zuek ere tailerrak, hitzaldiak eta bestelakoak egiten dituzue jendea pixkat informatu eta kontzientziatzeko honi buruz? Bai, pixka bat referentea gara Iruñerrian egiten dugun pixkarekin, Orduan, baita ere guk alde batetik mugitzen ditugu, beste alde batetik deitzen digute ere, institutuetan edo bai tailerrak edo hitzaldiak, sindikatuekin ere egin ditugu aurreko hilabeteetan, Trenasa ere kafeko enpresa bat izanik edo hor ere egin genuen Castejonen, sindikatuekin, hemen, olako ekintzak gutxi gara mugitzen garenak eta lan asko izaten dugu sionista hauek, ez digute uzten bakean guri ere, baina, okerrago daude Palestinan, orduan gu ez gara kexatuko, Eta orduan, orain ez dakitagian norbaitek informazioa bilatu nahiko balu edo informatu nahiko balu, non egin dezake badago bideren bat edo ezakit web orriren bat, libururen bat, zerbait? Bai, gaur dena interneten dagoenez, BDS, erderaz, boikot, desinbazio eta santzio.
orrialdea jarri ezkero, boikota Israel, ateratzen dira hainbat gauza, eta gure orrialdeak ere hor ateratzen dira. Antolatzen dituzuen, ez? Ekimen desberdinak eta bar. Bai, eta oraingo kanpaina indartsuena da kafen aferarena, eta hor Euskal Herri mailan koordinatuak gaude, eta baita ere Europako beste zenbaitekin, jaso ditugu Noruegako sindikato ferrobiarioen atxikimenduak, han egin dituzte zenbait ekintza, Inglaterran baita ere, Frantzian zerbait, Mexikon, Txilen egin dituzte beste gauza batzuk ere, kafek badituelako zan, bai langileak eta bai proiektuak, ez? Orduan, bultzatzen dugu kaferi ez emateko proiektu publikoak bederen, ez? Eta hor badakigu eragina izango duela. Beste enpresa bat izan zen Veolia, hemen autobusak kudeatzen zituena, tren hau egiten ari zen Palestinan, Israelendako, ez? Eta boikotaren bitartez erretiratu zen, Frantzian eta gehien bat jaso zuen boikotaren ondorioz eta desprestigiatua izan zenez, eta horrek eragozten zion beste kontratu batzuetarako bidea eta erretiratu zen. Kafekin aurkeztu zenean proiektu horretara gugaz eginen kafekin hitz egiten berehala, orain dela 2 urte, ez, esleipena horretan ez sartzeko. Beste guztiak erretiratu ziren, hor zeudenak, Israelek konbidatzen dituenak parte hartzeko, eta kafetzen erretiratu. Hor gelditu zen, eta klaro, Israelko beste enpresa batekin, Shapirekin, hor gelditu zen, eta horrari da lanean. Eta gatazkak izan diren auzo honetan, horrari da egiten, ez? Eta, orain izango dugu ekainaren 5ean, baita ere Beasainen, beste ekintza bat, badagoelakoz akzio dunen bilera bat edo olako zerbait. Orduan, olakoak eginez, abet bultzatzen dugun, deskolonizazio hori, ez? Ez dakit ja amaitzeko, zerbait gelditu izan zaigun ez duguna esan, ala zerbait zer azpimarratuko zenuken, ez, guztiontatik? Proiektu sionista bat dela, ez dela judutarren aurkako ezer, baizik sionismoa dela nolabait asunto politikoa eta proiektu politikoa Inglaterran hasi zena edo Europan hasi zena, Europarrak joan direla kolonizatzera toki hori, eta horrekin bukatu behar dela. Gaurko egunean ez dindugula onartu orain dela mendeetako jarrerak berak, ez? Mila esker, txuri etortzagatik eta guztiontaz pixkat zerbait kontatzeagatik. Zuei ere espazioa emateagatik eta... Eta beste bat arte? Bai, beste bat arte. Agur. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Eguesen, udan, igeriketa eta padel ikastaroak eginen dituzte udal kirol instalazioetan. Izan emateak, maiatzaren 26 arte egin daitezke Sarrigurengo kirolirian, ala Eguesibarko polikiroldegian. Gainera, kirol kampusak eta jardunaldiak ere eginen dituzte, eta izan emateko datak eta tokiak berdinak izango dira. Azkenik, 6 eta 16 urte bitarteko adingabeentzat kirol eskolak izanen dira. Programa honen helburua, kirol modalitate ezberdinen irakaskuntza eta praktika erraztea eta oinarrizko kirola sustatzea da. Kirol eskolak hainbat kirol klubek kudeatzen dituzte. Klub horiek Eguesibarreko udalak ezarritako araudia bete behar dute eta dirulaguntza eta kirol espazioen lagapena jasotzen dute. Hauek dira eskaintzen diren modalitateak. Atletismoa, saskibaloia, eskubaloia, futbola, gimnasia ritmikoa, enduro motokrosa, judoa, taekwondoa, arku tiroa eta triatloia. Horietakoren batean izan emateko epea maiatzaren 24ean zabalduko da eta ekainaren 6 arte egonen da irekita online.
Iruñeko udalak irabazi asmorik gabeko entitateentzako laguntzak hirukoiztu ditu. Iazko 36.000 eurotik aurtengo ekitaldiko 120.000 eurotara. Haur eta gazteen parte hartzea sustatzera bideratutako proiektuak egin ditzaten aisialdi eta denbora libreko guneetan. Deialdiaren oinarriak 109. Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu ziren, maiatzaren 11koan, eta udalaren webgunean eskuragarri daude. Eskabideak ekainaren 11 arte aurkez daitezke, aldela telematikoki egoitza elektronikoan. Bestela, aurrez aurre ere egin daiteke, udalaren edozein erregistrotan. Deialdiaren xedea da 0 eta 17 urte bitarteko adingabeen artean harremanak eta bizikidetza bultzatzeko programak laguntzea. Halako moduan, non gizarte kohesioa hobetuko baita eta adingabeen inplikazio aktiboa sustatuko baita entitateek antolatutako jardueren diseinuan. Halaber, adierazpena, sormena, parte hartzea, pentsamendu irekia, autonomia eta erantzukizuna garatuko dituzte, horiek guztiak hartuta askatasunean eta elkartasunean hazteko oinarrizko printzipio gisa. Azkenik, genero ikuspegia berariaz txertatuta izan beharko dute. Eta gaia aldatuz, Fitur nazioarteko turismo azoka Madrilen eginen da gaurtik aurrera eta maiatzaren 23 arte. Iruñeak ostegunean aurkeztuko du bere proposamen turistikoa 2 saiotan. Bata, aurrez aurrekoa IFEMako esparruan Ultreia Donejakue bidearen interpretazio zentroari buruzkoa, Xakobe urtearekin bat, eta bestea virtualki, zeinetan teknologia berriak ondarearekin eta aisialdiarekin uztartzen baitira mota orotako publikoari zuzendutako harresietako ihes joko interaktiboaren bidez. Biak proposamen berritzaile, irisgarri eta seguruak dira COVID-19 pandemiaren ondorioek markatutako urte batean. Pandemiak datozen aste eta hilabeteetan izanen duen bilakaerak zehaztuko du, halaber, turismo eta kultura eskaintza zabalago eta zehatzagoa antolatu daitekeen, adibidez, udari begira. Hala, Ultreia zentroak nola harresietako ihes-jokoak faktore esperimentala dute, bizipenei lotutakoa, bikoteka, taldeka edo familiartean erronkak partekatzekoa. Baita, azken belaunaldiko osagai teknologiko bat ere, Iruñea bere ondarearen eta historiaren bitartez ezagutzeko. Kaixo, Eider, zer moduz? Kaixo, ondo. Bueno, konta iguzu pixkat, zertan zabiltzate orain bertsozale elkartetik? Uda badator eta prestatzen ari gara bertso udalekuak egiteko. Hasi ginen prestaketan urtarriletik edo, baina ekaina gerturatzen ari da eta aurren izen ematean gaude orain. Eta ekainerako eta uztailerako prest. Bueno, eta gainera, iaz ezin izan zen dituzten egin, ez? Orduan, imaginatzen dut, aurten gogo gehiagorekin hartuko duzuela guztia. Bai, hori da. Iaz egoera zela eta ezin izan genituen egin, eta hartu genuen esperientzia edo, ez esan genuen, hau ezin da horrela egin, orduan nola egin dezakegu orain ondo. Eta esperientzia horretatik aurten gogoa dugu guk egiteko eta gero ere jendeak badu gogoa etortzeko eta izen ematean ere nabaritu da. Eta ez hitzaien parte hartzean ere bai. Eta adibidez aurten nola moldatu zarete egoerara, ze aldaketa izango ditu aurten udalekuak beste urteekin konparatuz? Aurten udalekuetan egon dira aldaketa nabarmen batzuk eta bat adibidez izan da osasuna edo higienea ulertu da zaintza bezala ere bai, eta osasuna pasada beste zeharlerro bat gehiago izatera landu nahi duguna, euskara lurraldetasuna eta beste hainbat gairekin batera. Gero ere, halabeharrez protokoloak eta inoiz edo eduki ez ditugun, esan dezagun, dokumentu horiek diseinatu behar izan ditugu eta edukiko ditugu. Prest, eta gero agian agerikoena edo den aldaketa da udalekuen diseinua. Aurten izango dira 8 txanda, inoiz baino gehiago, baina guztiak aforo erdira eta 5 egunekoak. Lehen egiten genuen zertxo bait gehiago, 5 egun baino,
Baina, bueno, aurten egoera dena izan da, horrela moldatu ditugu, horrela diseinatu ditugu udalekoak, eta horrek ematen digu aukera gehiago, ahalik eta parte hartzaile gehien, hau da, ahalik eta aurre eta gazte gehien, etortzeko gurera. Eta horiek dira hola agerikoenak. Eta ze urte bitarteko aurrei edo gaztei dago zuzendua dago? Ba, gure udalekutara joan daitezke 9 urtetatik 18 urtetara. Eta gero txanda bakoitza dagokio adin tarte bati. Adibidez, 4 herritara goaz, ez? Oriora, Uitzira, Amaiurrera eta Sopelara. Adibidez, 9-11 urtekoak joan daitezke Oriora, 15-16 urte bitartekoak ere bai, Sopelara dijoaz 12-13 urte bitartekoak, Uitzira doaz 13-14 urte bitartekoak, eta Amaiurrera helduenak direla 17-18 urte bitartekoak. Orduan pixkat adinaren arabera erabakitzen da ez, ez tokitara doan bakoitza. Hori da, eta aurten berezia izan delako daukate aukera apuntatzeko, badibidez, 17-18 urtekoak Amaiurrera doaz, neuzkate lehenengo txanda eta bigarren txanda bakoitza 5 egunekoa, eta aukeratu dezake parte hartzaile bakoitzak ze txanda, baino bat bakarrik aukeratu behar da. Bi aukera, baino bat aukeratu behar da, danontzat lekua egoteko. Vale, primeran. Eta, bueno, udaleku hauetan zer lantzen da gehi? Bereziki ez, bertsolaritza, baina gero aipatu duzu ere, bestelako baloreak ere lantzen direla. Bai, hori askotan egin diguten galdera da, bertso udaleku guztiak kantan edo bertxoetan pasatzen ditugun, eta, bueno, badira beste udalekuak bestela, azkenean, bueno, udaleku batek betetzen duen funtzioa betetzen du, komunidadea sortzekoa, udan oporraldi giro lagun arteko bat, edo beste aurrekin konpartitzeko espazio bat ematea, jende berria ezagutzea, eta gure kasuan bertxotan hori lehen esan duan ez, komunidadea eta batez ere saretzea, aurreiek gainera askok errepikatzen dute 9 urtetatik 18ra, orduan egiten dute halako ibilbide bat elkarrekin, eta sortzen dute saretze bat bertso munduan esan dezagun. Eta orduan hori, egiten ditugula ohiko ekintzak, jolasak, mendirteerak, gauelak, baina bertsoa egia da beti dagoela presente. Ez da zertan bertsoetan jakin bertsoa lekuetara joateko, baina bai bertsoa zentzu baten gustatu hartzaizula. Eta azkenean egunero gaudelako kantatzen, eta jolas ohikoenak ere bertsoarekin komplementatzen ditugu. Ez dakit, adibide bat jartzearren, tapiaren jolasa jolasten denean ez, normalan egiten da zenbakiekin 3 esan, eta jomar dira tapiaren 2, igual guk, ez dakit, errimekin egiten dugu, zenbakiak esan beharrean errimak esan, eta errima duen hitz bat esaten dugu, eta orduan, errima hori diren personak batera behar dira tapiaren 2, eta lako moldaketa batzuk egiten ditu, eta beste bereizgarri bada ere urtero egiten duguna, gau bat egiten dugu, gau edo, batzan bazkari, bertso azkari edo bertso afari bat, eta etortzen dira gaur egun holtzan ibiltzen diren bertsolariak, aurrekin eta gazteekin afari eta bazkari bat egitera hor petit komitean. Eta, hori dela eta ere, nolabait lehentasuna dute ez, bertso eskoletako ikasleek, ala nolabait gurasoak bertso munduan sartuta dabiltzan aurrek? Bai, hori izen ematearen kasuan, irekitzen izen ematea maiatzaren 12-tik 21-era, eta hori da esan dezagun lehenengo fasea, eta hor bai eman dezakete izena bertso eskola bateko kide diren aurrek, edo gurasoetako bat edo tutoreetako bat bertsozale elkarteko bazkidea bada. Eta gero, badago bigarren fase bat dela maiatzaren 25-tik 31-era, eta hor, eman dezakete izena, bi baldintza horiek betetzen ez dituzten gainerakoak. Eta aipatu duzu, nabaritzen dela ez jendea gogotsu dagoela. Orduan oraindik badaude tokiak izen emateko? Bai, egia da urten hori, aforoak murriztu direla, eta aurreko urteetan orotara ez dira kopuru realak, baina 270 aur juten bat zien, urten 200. Lortu dugu hainbeste murrizta, baina egia da plaza gutxiago daudela. Eta jende oso gogotsu dago. Orduan, bai, plaza batzuk agian badaude, baina egia da, jun nahi izan ez gero, komeni dela alik eta
lehenuen ematea izena. Gainera, izen ematean ere, egongo da itxaron zerrenda bat. Baina bai ekiko dute lehentasuna edo txanden aukeraketa izango da lurraldetasunari begira, importanta iruditzen zaigulako Euskal Herri osoko aurrez eta gaztez osatutako txandak edukitzea, eta gero ere hurrenkera da beste baldintzetako bat, orduan. Komeni nahi duenak alik eta lasterren ematea izena. Bertxozale.eus web horrian dauka aukera eta eman dezatela. Gainera esan duzu ez dela zertan bertxotan jakin behar beraz agian norbait animatzen da ez gustoko duelako eta hor deskubritzen du mundu berri bat eta gero azkenean bertxo eskolan amaitzen du. Hori da, bai, izan lehike eta askotan gertatu da hori, jun gustora egon eta bertxoarekin lotzen hasi eta ez askatu azkenean sare bat osatzeak izan nahi dut zure lagun talde batek sortzen, udalekutan sortu ezaketzen talde batek bertxotan egiten badu, bertxoarekin disfrutatzen badu, zenean giro horrek engantzatzen zaitu ezagian jardunak, baino gehi eta beste batzuk baude gustatzen zaiena bertxotan egitea, kantatzea eta nahi dute, eta bai. Orduan beldurrik gabe, izan eman dezatela. Bai, disfrutatzera etor daitezela eta gozatzera bai bertxoarekin ikastera. Ezakit, zerbait falta izan zaiguna aipatzeko, ala besterik gabe ez, hemen utziko dugun eta nahi duenak badaki. Bai, beni bakarrik esan igual, hori izen ematean orain esan ditudan epe horien barruan egiten dela erreserba. Izen emateak ez dula bermatzen gero onartua izango denik, ez, persona hori. Orduan, lehenengo egiten da aurre erreserba bat, eta ekainaren 9 jakinaraziko zaie izena edo erreserba egin dutene, izena eman duten horiei, ea plaza egokitu zaien edo ez. Eta plaza egokitzen bazaie, ja ordainketa epe bat hasiko da, eta hori, ordainketari dagokionez, behin txanda hasita kuota ez da itzuliko, baina ordainketa epea hasi eta txanda hasi bitarte horretan, kuota itzulerarako, mediku ziurtagiri batekin, osasun arazoak norbaitek baldin baditu, lurralde administrazioek beza badituzu udalekoak baimentzen edo guk, elkarteak berak, ekiz arazorengatik, demagun mugikortasuna debekatzen dutela, horren aurrean ezin baditugu udalekoak egin ederla, 3 kasu horietan, guk hartzen dugu ardura eta dirua itzuliko litzateke, baina bestela hori. Espero dugu ez, eta gure lehenengo ideia bintzat ez da hori, orduan behin plaza eskuratuta udalekutara juteko. Irrikitan egongo dira beraiek eta gu ere. Primeran, espero dezagun guztia ongi joatea. Mila esker, Eider gure gatik. Eta beste bat arte, ea jendea animatzen den. Hori da, eskerrik asko zuei. Aio. Agur. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.